Kaixo familiak, Mikel naiz, zuen seme-alabe irakaslea. Eta beno, egunerokotasunean, eragiketak, kasu honetan lehenengo mailan, lehen hezkuntzako lehenengo mailan, gehiketak eta kenketak, zuen umeekin, nola ekiten diogun atzera elikadunari azalduko dizuet. Alde batetik, nola erabiltzen dugun dazkuiz, eta bestetik, nola erabiltzen dugun kajut. Alde batetik, dazkuiz, atzera elikadura zuzena ematen du, umeek, behin 10 eragiketa eginda, haien emaitzak ikusten ditugulako. Hemen adibide bat daukagu, egin du 10-etatik 6 ondo egin ditu. Eta okerrak zuzenean ikusten ditu. Beraz, oso atzera elikadura ona eta zuzena da. Abantaiak eta desabantaiak dituzte. Lehenengo konparatuko dut bestearekin eta gero jakingo duzue. Eta beste tresna, erabiltzen dugun beste atzera elikadura tresna, kajut bat. Umeek taldeka egiten dituzte, batzutan taldeka, beste batzutan bikoteka duanaka, eta poliki-poliki galderak erantzuten dituzte. Galdera bat agertzen da arbenean, eta haiek beraien gailuan, beraien tabletean, aukeratu behar dute A, B edo C. Kasu honetan, galdera honetan adibidez, proiektatuta dago, eta 4 aukera daude. Haiek bat aukeratu behar dute. Orduan horrekin, galdera desberdina daude, ezta 10 galdera daude, eta behin erantzun da, haiek jakin dute zeintzuk egin dituzten ondo eta zeintzuk egin dituzten txarto. Hori hemen ikusten da. Hemen ditut taldeak eta talde bakoitzak badakit zenbat egin dituen txarto, ondo eta zenbat txarto. Eta batez bestekoa eta guzti. Eta honean nator ja zeintzuk diren alde honak eta alde txarra. Adibidez, kajutek eukitako alde hona da, oso zuzena dena eta oso motibagarria taldeka egin daitekeena eta guzti, gainera Exceletik erantzunak eta jasotzen direla, baina gero alde txarrak zeintzuk dira, lehiakortasunari begira, batzutan agian umeak beraien artean istiloak sortzen dira, agian haien artean kopiatzen dira, super zuzena den, agian ez daukala denbora, eta zuzeneko moduan ezin dudala inbeste ikusi eta agian batzuk agian disolbatuko dira, orduan alde honak eta alde txarrak daude. Eta gero, dazkuizari begira, alde honak dira oso pertsonalizatua dena, zezuk dazkuizen zuzenekoa irekitzen duzu dazkuiz aritmetika jartzen duzu, eta ja zuzenean, horri ingeles ezagertu zait, baina dinot, euskaraz, aritmetika eta zuzenean haien maila eta guzti aukeratzen dute. Baina zein da alde txarra nire ustez? Taldeka egiteko agian, ez dela gauza, hau batez ere banaka egiten da, eta banakako ebaluaketa egiten da, autobaluaketa, eta haien artean, eta gure artean heterobaluaketa. Kajuten eman daiteke koebaluaketa, haien artean, berdinen arteko tutoretza bermatzen delako. Orduan bi tresna, bi atzera elikadura, tresna digital aproposak dira, onorio guzti hori egiten den. Eta hori da, zuentzako erabilgarria egitea espero dut. Zalantzaren bat baldin badaukazue, gogoratu, egunerokotasunean olako atzera elikadura ere gure artean jaso dezakegula. Gogoratu nik nola bidaltzen dizkizuedan zuen seme-alabek zuzenean egindakoa, oso erreza delako niretzako, eta gero aparte haientzako ariketak ere diseinatuta daudelako. Eta kajutarena nik erabiltzen dut ebaluatzeko, baina ez bakarrik heterobalaketa, nik haiei baizik eta berdina arteka. Ondo ibili.